Guazen pantalla partekatzera, hortarako ikono sakatuko dugu. Ikono berarekin piztu eta itxailingo genuke. Lehenengo gozein behar duguna da, ematen digun zerrenda hortan, zer konpartitu nahi dugun aukeratu. Adibidez, pantalla osoa aukeratzen badut, baimendu behar du noski. Orduan, ikaskideek ikusiko dute hemen pantailan konpartitzen dudan edo zer. Zabaldu dezake programa bat, beste programa bat. Dokumentu bat, edo karpetaren bat, nahi dudana, hemen azaleratzen dudan edo zer. Beste zerbait konpartitu nahi badut, lehenik eta behin itxi behar dut, esan bezala beko ikono hau erabili dezaket, berriz emango dio partekatzeko, eta baina aukeratuko dut web nabigatzailea zabali daukadana. Firefox kasu honetan, bigulu bat, ez egin kasoriko baina agertzen den anabasa honi, zazkenean da infinitoraino pantailen errepikapen bat, ze nik beste horri bat zabaltzen dudan den, ja ikaskidek hau ikusiko dute. Edo hau, edo hau, edo hau, orduan, hemen edo zer, zabaltzen dudan nik web nabigatzailean, hori ikusiko dute ikaskideek. Esan bezala, beste zerbait partekatu nahi badut, aurrena gelditu behar du partekatzea eta beko ikonotik, edo hemendik ere egin dezaket, gelditu partekatzea, eta jazta.